Bueno, damua dauket pixka bat, lehenago ezin, ez, pentsatu behin nuen biharro da, hortik pasagabe moldatzeko nintzela, ez da. Baina azkenean, klaro, polikoa baino zerbait gexio zen, polikoak bait bere gisa batzutan zuten dire. Baina, klaro, nik neukena zen kiste bat azkenean, hori hortik atain behar zen. Atea diat eta berez teorian hilabete bat isiliko behar nuen, baina, klaro, ez gara isilikoteko aren bai, eta nenga biltza solaz da molaz, kantatzen eta bar, hilabetan ere, no, ja datorren arun baten beteko da hilabetea ez. Eta gira esan ongi, oso ongi, saiok eta nahitu eta bar, ongi sentitu naiz, eta irutzen zeta bost berri bat badutela ez da. Bost berri bat, timbre gehiagokin, frekuentzia gehiago, Oen sokak talka egiten dute goiti bereño, lehen zerritiko erabiltzen zen, hortik aizeak egiten zuen hortik zetostin pixka bat, hortik zetostin ikusik egiten oso ongi, kamararekin. Nola egiten duten talka egitean, kistetxe horrek bestekin topo egiten zuenean, bai goien dabe beran zerrikito erabiltzen ziren, orduan frekuentzia bat ziren. Oen horik entzaekin, takin behar egiten dute talka izten direra bat, goiti bereño, sokak. Horren timbre berri bat egiten da. Pentsatzen dut hemen digile, hemen digile hori